Asghar Yamin. Eskerrik asko ikusten duzu artista, ez bakarrik mendizalea. Gracias mucho. Hooray, and up she rises. Ali. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Early in the morning. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Early in the morning. Go, Ali, chicos, go. El ganador del premio del jurado es del premio especial del jurado para Verol. Mejor película de deporte extremo de Sarpen. Film estatubatuarraren zuzendari eta ekoizle Peter Mortimer eta Nick Rosenen izenean saria jasoko du Eneko Llanos triatloiari gasteiztarrak. Irabazlea dena Le Mystère de la Baleine. Euskarazko filmik onena, begiz, begi. Zein emakumea baino hobea gure gorputzaren miseriak ulertzeko, berak ematen die bularra gure frustrazioei, gure matxokeria dotoreari. Horrelakoxea, benetako emakumea. Pues la mejor película de montaña ha resultado ser la austriaca Mons en Elias. Gabon, eskerrik asko, thanks for the prize, and hopefully you take Mount St. Elias back home in your heart, because it's such an incredible mountain. Thank you, good night. Send
ganadora, la Best Film, bueno, film onena, o mejor película es la francesa Au-delà des Cimes. Saria jasoko du Gilles Bou, Au-delà des Cimeseko pelikularen editoreak. Bigarren Mendi Film Festivaleko pelikularik onenaren saria. Beno, agur esan behar diogu Mendi Zinemaldiaren bigarren edizio honi, nekatuta baina penaz ere bai. Izan ere asko gozatu dut 8 egun hauetan zehar. Alde horretatik zorionak eman behar dizkiet antolatzaileei, benetan programa orekatua egin dutelako, bai gaiei, bai kalitateari dagokienez. Sariei dagokienean ere, zaila izaten da danok iritzi berekoak izatea, baina aitortu behar dut, ia bat natorrela epaiak emandako aukeraketarekin. Pena ematen dit, Poloniatik etorritako 2 produkzioak saririk gabe joatea, batez ere emakume alpinistai buruzkoa, bai eta White Noise laburmetraia aparta. Ze hobetu liteke zinemaldian? Nire ustetan itzulpen sistema esate baterako ez da itxur osoa izan. Kaskuen bidezko itzulpenak interferentzia pilo bat sortu ditu filmak ikusterakoan eta batzuetan oso deseroso egin zait. Nik uste dut beste baterako azpitituluekin jarri beharko luketela pelikula guztiak eta horrela gainera aukera egongo zen pantaila osagarria jarrita esate baterako pelikula guztiak euskeraz eta gazteleraz emateko. Bestetik ere, akaso filme batzuk lehen aipatu dut teknikoki eskas samar izan dirala, baina igual gaien interesa dela eta komenigarria da proiektatzea, baina egitekotan nik egingo nuke lehiaketaz kanpoko saio batean edo alboko beste saio batean. Eta besterik ez, badakizue zinema gustoko duzuenok, nire blogean aurkituko nauzuela, klaketa.neten, hortze izango nauzue kontu kontari, eta zeuen bloga ere badela nahi duzuena kontatzeko. Aio eta hurrengora arte. Aurtengo edizioa bukatu da, bigarren Mendi Film Festivala bukatu da eta pentsatzen dugu jendea etorri den ikuslegoa oso gustora egondala eta oso gustora jundala gauero bere etxera, ez? Burua ametsez beteta eta irudi ederrez beteta, ez? Datorren urteari begira, 3. edizioari begira, gure asmoa izango da irudi ederragoak, ahalik eta handiagoak eta gehiago ekartzea, eta ez bakarrik hori, ez pelikula hobeagoak ekartzea, baizik eta pelikula horien protagonistak ere Gasteiza ekarri behar ditugula. Oso garbi daukagu, jendeari gustatzen zaiona, pelikula eder bat ikustea, baina baita pelikula horren egilea eta protagonista ere bertatik bertara ikustea, eta aldala protagonista hauekin eta produktore eta gidoilariekin, baita realizadore eta kameralariekin ere bertatik bertara egotea eta haiekin solasaldia izatea. Aurten pentsatzen dugu eta garbi ikusi dugu hori lortu izan dugula, pasaren urtean oso arrakasta ona izan genuen alde horretatik, aurten protagonista gehiago izan ditugu gurekin, eta jendea horrekin disfrutatu izan dago. Mendi Film Festivalean oso garbi daukaguna hori sakondin behar dugula,
eta dagoeneko jarrita gaude, bai programazio sakonagoa, zabalagoa, eta baita protagonista gehiago ekartzeko alde egingo dugu gure lan guztia urte osoan zehar.